emakunderentzat beti da oso garrantzitsua ikerketak egitea. Ikerketen bidez hobeto ezagutzen dugulako gure errealitatea eta horrela, ba, politika publikoak diseinatzerakoan ba hobeto asmatu dezakegu. Eta, bueno, ba, ikerketak bultzatzeko ditugun tresnen artean, bata bekak ematearena da, eta, bueno, urtero, emakundek berdintasuna eta generoarekin zerikusia duten hiru beka laguntzen ditu, eta gaur aurkezten duguna hauetako bat da. Nirekin daude Nagore Oroz eta Yolanda Cervero, eurek, Josu Martinezekin batera, emakumeek adikzioi aurre egiteko tratamentuetara heltzeko zailtasun gehiago dituzten aztertzen duen ikerlana egin dute. Eta azterlan honek adierazten du, bainbeste aldiz errepikatzen duguna. Politika publikoetan, politika guztietan, plangintza guztietan, genero ikuspegia zertatu behar dela emakume eta gizonen bizi esperientziak, bizi baldintzak, beharrak ez direlako bardinak. Osasun eremuan baita ere oso garrantzitsua da genero ikuspegia kontuan izatea eta osasun eremuaren barruan adikzioen tratamenduetan. Ez bakarrik emakume eta gizonen gorputzak ez direlako bardinak, horrekin batera ditugun lan eta bizi baldintzak, gure gain daudeen agindu sozialak ez direlako bardinak. Ondorioz, izan ditzakegun arriskuak eta gaixotasunak ere ezberdinak izan daitezke edo modu ezberdinetan bizi ditzakegu. Ez dugu ahaztu behar emakumeek lan munduan pairatzen duten diskriminazioa, familia eta lana uztartzeko dituzten zailtasunak, lan merkatuan dagoen bereizketa generoari dagokionez, edo emakumeen kontrako indarkeria, edota edertasun eta bikaintasun eredu konkretu bat jarraitu ezean emakumeek jasotzen duten zigorra. Guzti honek eragina du emakumeen osasunean, baita ere adikzio bat izateko duten arriskuetan eta baita adikzio horri aurre egiteko baliabidetara heltzeko moduan. Hori da, hain zuzen ere, gaurko azterlanean, ikerlanean, aztertzen dena, eta ondoren, ba, zehaztasun handiagoz, azalduko digute, bai Nagore eta Yolandak.